arrastion, idaiaren 17 da gaur, eguaztena, eta azken egunotan banaka batzuk hartu daudaz be, edo sandirik ez, ia gaur zeu zer gehitxo dauen, pela hoin dugu aurrekoetan baino, eta, bueno, apurete aizi edabil, ointxe, nahiko fuerte edo, joten, baina, bueno, zantzu hona badagoz, bintzez, hemen, honako, nahiko politxe daugat, bintzet, ia honan jarretzen dagoen. Bueno, behor beste kontu bedala emoten deu. Bintzet, zeu gehitxoa dau. Ia desentinak hartu eta beste izten doazan, baina, bueno, zeu gehiz dau. Esan bihot, aurten probalez, orkatzak kristonak inotezen igez, eta aurten, otzoaren gernuan, txisa eroziot, ez dakit, basurdi bintzez sartu da, orkatza ez dakit sartuko den baina. Bueno, gaur beste kontu beda. Oso handizek ez diez, baina, hor dau beste bat, baina, ikusten da, hasi dala. Euria purue baleko ontxe, espezial, baina, eize honek ikusi. Bueno, hemen gehitxo hau, horre bai, eta hau apurre janda gau, egon erren, oso itxun honeko da. Hau ja beste kontu da, Bueno, eta hemen txikitxu pilo bat. Hau, ja egunotan egon daulan, eta ez dakit ondo hongo dan jateko, baina, ez dakit zerein be. Hemen gehiz hau, horrez dauzela, hemen gehitxo hau. Bueno, asko bez dauz, baina, zeu zer, nahiko pozgarri da bai. Hemen bebai ondoan, ia bizarre erra bat dauzen. Gauzen apur baten. Eta hor da gorko emaitza, posik, igertzen da. Apurrete peldu duen unien, taka, heldu diez. Oinea, ia ize honek, ifarrekoa dan arren, ziketu ingo da apurbet, eta ikusiko dugu zepaztan dan. Baina, azte bururako eurizei dakar, eta izezan, temporadi oso harina zida. Beraz, posik. Venga, ondo izan.